Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorria ikusentzule. Otsaiak 22 dugu gaurkoa osteguna eta ostegunero egiten dugun moduan parlamentuan egon gara. Aste honetako gaia NUPEen euskarazko eskaintza izateko eskaera eginda eta Bilduko alderdiak eta geroa baita erantzun digute, gero ikusiko dugu esan digutena. Gaur ere elkarrizketa bat izango dugu, kolaboratzaile batekin egoteko aukera, kolaboratzaile berri bat, ez da bere lehendabiziko aldian, beste elkarrizketa bat izan genuelako. Aitor Itxarte Berezibarri buruz ari naiz Eskola Kontseiluko lehendakariak eta hezkuntzaren inguruan ere arituko da. Gero ikusiko dugu ere esaten kontatzen diguna. Eta bukaeran kiriketan pasa Gaurko lehenengo efemeridea Nafarroan gertatutakoa izan zen. 1967 urtean eman zen, diputazioak Nafarroako eskoletan euskara ikasi nahi zuten haurrentzako astean behin hizkuntza irakastea onartu baitzuen. Hamarkada batzuk geroago, 1987 urtean Eskoziako Roslin Institutoan zientzialari talde batek Dolly deituriko arkumea klonatu egin zela adierazi zuten. Dolly historian klonatutako lehendabiziko ugaztuna izan. Guazen gaurko titularrekin Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Otsaiak 22 ditu gaur, hortzeguna da eta honako albiste hauek utzi dizkigu egunak hasteko. Orain mugituz taldeak bidegabekeriatzat jo du Perezen kanporatzea. Mugitu zen ustez kanporatzearen atzean sakontasun politiko handiko erabakia dago. Eduardo Santos idazkari nagusiak bere aldetik ez du uste alderdian krisirik dutenik. Selekta noaingo langileek bertzaldeek greba bertan bera uztea erabaki dute. Enpresak ziurtatu du ez dela behartutako kaleratzerik egongo eta Iruñera etortzeko prest daudela. Zabor organikoen gaikako bilketa lehentasontzat jo du laukoak. 266.000 tona zabor jaso dituzte Nafarroako udalek eta mankomunitateek. 60% sailkatu gabe. Txantreako Salestarren eraikinean auzoko unitate berri bat jarriko dute eta ekitaldietarako aretoa berritu. Bertzalde Iruñako udalak nazioarteko lankidetzaren lehenengo plan zuzentzailea egin du. Eta albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, hurbiltasunezko txikizkako merkataritza bultzatzeko plana onartu du Nafarroako gobernuak. Eta Nafarroako gobernuan jarraituz, Sadar futbol zelaia berriz ere erosteko Osasunak azaldutako jarrera dela eta galdera sorta erregistratu du Bilduk parlamentuan Nafarroako gobernuari zuzenduak. Eta Eguzki Irratiak programazioa berritu du euskarazko 3 saioekin. Eta gaurko albistekin bukatzeko ikuspuntu jaialdiak edo punto de vista jaialdiak emakume zinemagilei toki berezi eskainiko die. Gogoratu martxoaren 8-tik 10 izanen dela zinema dokumentalaren 12. jaialdia. Jarraitu ezagun gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroan ematen den lan istripu kopuruak handitzen jarraitzen du. Azaleko argazkian goraino jantzitako mutil bat ikusi daiteke. Kalean egiten duen hotza adieraziz. Azpian izenburu hau dago. Ziertzoa ailegatzen da. Diario de Noticias egunkariko azalean, letra lodiz nabarmenduta lerroburu nagusi hau irakurri daiteke. Nafarroako 300 pertsona baino gehiago iruzurra pairatu dute webgune faltsuetan erosteagatik. Azaleko irudian Madrilen ospatzen ari den arte garaikideko nazioarteko arko ferian erretiratu izan den obra ageri da.
preso politikoen aurpegi pixelizatuak ziren. Titularra hurrengoa da. Zentzurazko estatua. Arko feriatik preso politikoak deituriko obra erretiratu dute eta epai batek liburu baten bahiketa egin du. Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusian etaren amaieraren inguruko eztabaidak eta bozketak aurrera egiten du parte hartze handiarekin. Gara egunkarian ere azaleko argazkiak arko ferian erretiratutako preso politikoak deituriko obra erakusten du. Eskuinean izenburu hau dago. Zentsura politikoak arko feria astintzen du. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da berri egunkarian duguna. Azaleko lehendabiziko argazkian, goikaldean, arko feriari ere erreferentzia egiten zaio eta izenburu hau darama. Preso politikorik gabe horma. Erretiratutako obrari hitz egiten du. Bekaldean, bigarren irudian, ekai lersundi gogoan hartuta joan den larun batean Ondarroan egin zuten elkarretaratzearen irudia da. Eta izenburu hau darama. Gorputz askotarikoak ulertzeko betaurrekoak. Goragoz, berri ezberdinak ditugu, lehendabizikoan asilo eskaerentzat epea murrizteko asmoz lege aldatu nahi du Frantziak. Eskuinean, 6 hilabete barrurako iragarri dituzte soldatak parekatzeko neurriak. Eskuinean ere, Ana Gabriel Suitzan atxilotzeko aukera baztertu du Gorenak. Kultura atalean, emakume zinemagileak nabarmenduta hasiko da ikuspuntu jaialdia. Eta azkenik bizi gero atalean, sariak modan. Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiz amaituko dugu. Goikaldean ezkerrean, ikuspuntu jaialdiak emakume zinemagileei toki berezia eskainiko die. Eskuinean, euskarazko 3 saio eskainiko ditu Eguzki Irratiak, berago ezkerrean jarraituz, Txantreako Salestarren eraikinean auzoko unitate berria jarriko dute eta ekitaldietarako aretoa berrituko. Eta amaitzeko hurbiltasunezko zenolako agenda dugun aste honetan. Gaur eta otsailaren 28 arte, Iruñeako 20 taberna ezberdin ekitaldi gastronomikoa egingo dute. Ardoa eta hamburguesen ibilbidean parte hartzen ari dira eta ardo txuria eta hamburguesa bereziak eskainiko dituzte. Gaur arratsaldeko 6etan Milagrosako liburutegian, ipuin kontalaria euskeraz Maitane Perezen eskutik. Ipuinaren ordua izenburuarekin, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan, sarrera librea daukan beste ekintza bat. Kondestable Jauregian izango da, mahai inguru bat, La Transición y los Sanfermines de 1978 izenburua duena. Sanfermines 78 gogoan elkarteak antolatzen du. Gaur arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean Jazz and Music Experience zikloa jarraitu egingo du eta gaur Baldi Blues, Blues and Rock musika entzuteko aukera izango da, doakoa. Gaur arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean antzerki bat. Todas eran mis tías izenburuarekin, sarrerak 6 euro balio du. A todas las tías de la ciudad llevaba mi madre sus calaveras de azúcar para el Día de Muertos. Bihar arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean gazta dastaketa egingo da. Sarrerak 5 euro balio du. Bihar arratsaldeko 8etan Central Cafe antzokian kontzertua erdi ikuskizuna izango dena. Queen musika taldeari omenaldia egingo zaio eta
Zerua lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu batez ere goizean, baliteke lur txikia egitean noizean behin, eta hemenka goizean goiz. Ipar-ekialdeko haizea ahula ibiliko da, tarte biziekin eta bolada gogorren batekin. Temperatura gutxi jaitsiko da, izotz txikia egingo du. Ostiralean zerua tarteka lainotsu egongo da, hodei gutxirekin geratzeko joerarekin. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta egunaren erdiko ordutan ipar-ekialdekoa nagusituko da, tarte biziekin. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira eta maksimoetan aldaketarik ez. Izotz txiki handia egingo du. Ezagun aurrera Iruña herriko albisteekin. Ea zer nolako berriak ditugun guarten. Ze berri euskararen sustapenerako udal arteko aldizkariaren erredakzio eta edizio lanen kontratazioa lehiaketara atera da. Lan hauetan testu originalak egitea, enkarguzko kolaborazioak, grafiko originalak ere egitea, argazkiak, infografikoak, ilustrazioak eta bar, diseinua, digramazioa, inpresioa eta argitalpena ematea sartzen dira, besteak beste. Txistu irakaslea aldi baterako kontratatzeko deialdia eginda. Guarteko udal musika eskolan lan egiteko izango da eta euskara jakitea beharrezkoa da. Gainontzeko baldintzak kontsultatzeko edota informazio gehiago izateko udalaren webgunera barkatu jo. Holtzako zendearekin jarraituko dugu. Aurre matrikulazio kanpainaren barne, hurrengo astean otsailaren 28an arratsaldeko 5etan Holtza zendeako udal aur eskola ezagutzeko aukera eskainiko da. Bestalde, aurre matrikulazio hauek egiteko epea martxoaren 1etik eta martxoaren 15era arte iraungo du. Maiatzean onartutakoen zerrenda argitaratuko da eta hilabete horren amaieran maiatzean 21etik 25era matrikula egiteko aukera izango da. Amaitzeko Iruña hirian albiste hauek ditugu. Egun hauetan ibaia goraino ikusi egin dugun arren, Iruñak uholde arriskua izateko alerta desaktibatu egin du. Segurua da dagoeneko. Bihar ostiralarekin 2018 urteko Iruñako aurrekontuak indarrean egoten hasiko dira. 204,5 milioi eurokoak dira. Iruñako udalak, Trikideak eta Abiron Baionaiz triatloi klubak hartu ditu bien arteko kirol senidetzea dela eta. Emakumeen alduntzerako erremintak errazteko helburuarekin, astelenean, hurrengo astean, arratsaldeko 5:30 arratsaldeko 8:00 arte, Andreak eta Lunes Lilasek autodefentsa feminista landuko duen tailerra antolatu dute. Kondestable Jauregian izango da eta izena emateko andreanavarra15@gmail.com helbidera idatzi behar da. Iruñako berriak alde batera utzita, Nafarroa mailan beste berri edo albiste hauek ditugu. Atzo Barkosek, Nafarroako lehendakariak, Francisco Xabierkoa saria Pedro Iturralde Ochoa saxofonista eta konpositore nafarrari eman zion. Lehendakariak interpretea jazz musikaren mito bizi bat bezala definitu zuen eta munduan hainbeste musika jartzeagatik Nafarroaren partez eskerrak eman zion. Bihar ostiralarekin Nabartur, Nafarroako turismoko nazioarteko feria inauguratu egingo da. 13. edizioa izango da, goizeko 11:30 hasiko da eta igandera arte, otsailaren 25 arte iraungo du. Publiko guztientzako egitarau anitza izango du, dastaketa gastronomikoekin, zozketekin, jokuekin, musikarekin markatu eta abarrekin.
Parlamentura joan gara eta aste honetan nupen euskarazko eskintzeko eskaera eginda eta horren inguruan galdetu diegu parlamentariei. Hauxe da erantzun digutena. Bai, gure alderdiarentzat oso garrantzitsua da euskeraz eskaintzea ikasketa unibertsitarioak. Azken finean, hemen Nafarroan D eredua dugu, D ereduan ikasleen 90% ikasten du, eta horrek esan nahi du unibertsitate horretiko ikasketa guztiak egiten dituztela euskeraz, eta gero unibertsitatera iristen direnean aukera eman behar diegula euskeraz ikasten jarraitzeko. Bai, beharrezkoa da, arrazoi askorengatik, baina batez ere bi aipatuko ditut, bi arrazoi. Bata, ikasle euskaldun asko dagoelako, adibidez, frogatua dago erizaintza eskolan 90% gutxienez euskara dakiela eta euskalduna dela beraz, eta beste alde batetik euskara gure hizkuntza delako eta euskararen normalizazioa bultzatzeko euskara arlo eta maila guztietara eraman behar dugulako. Eta egia esan behar da, ez dugu hori beti betetzen, ez dugu asmo hori beti betetzen, baina gure lana da, eta noski horregatik gure apostua Nafarroako Unibertsitate Publikoan ere euskara presente egon dadin ahalik eta arlo zabalenean. Lehen esan dudan bezala, ikasle euskaldunek aukera izango zuten bere behaiek unibertsitatera iritsi arte erabili duten hizkuntzan jarraitzeko ikasten, eta hori erabat aldatuko luke beraien egoera noski. Aldatuko litzatekena da batez ere, hori euskararen presentzia, euskararen duintasuna eta horrekin lotuta euskaldunon duintasuna. Hainbatek esaten du, hainbat pertsonek eta hainbat taldek esaten dute euskarak ez duela ezertarako balio. Iruñeko udalean, orain dela gutxi, Alderdi Sozialistako zinegotzi batek esan zuen, animaliekin mintzatzeko balio zuela euskarak. Lotxagarria da, penagarria da, oraindik ere olako pertsonek olako gauzak esatea, baina zoritxarrez hau da egoera. Eta guretzat, euskara gure hizkuntza bietatik bat izateaz aparte, ate guztiak irekitzen ditu mundura. Enpresa arloan, unibertsital arloan, politika arloan, eta beraz, euskara gure hizkuntza denez bultzatu egin behar dugu. Hori aldatuko litzateke. Guk, pasaren astean mozio bat aurkeztu genuen plenoan erizaintzako gradua euskeraz jartzeko, eta horrez gain proposatu genuen eskaera dagoen gradu guztiak jartzea ere euskeraz noski, azken finean, hori lehen esan dudan bezala, ikasleen 90% euskaldunak dira, eta orduan aukera eman behartzaile euskeraz ikasten jarraitzeko. Guk proposatzen duguna da euskara normalizatua izatea. Horrek zer esan nahi du? Gauza asko esan dezake. Alde batetik, badira, eta guk ere bai, Nafarroa osoan ofizialtasuna bultzatzen dugunok. Oain, adostu beharko genuke, ofizialtasuna aipatzen dugunean, zer esan nahi dugun, zer adierazi nahi dugun zinez. Guretzat garrantzitsuena, hori ere garrantzitsua izanik, guretzat, geroa baidentzat garrantzitsuena da, Nafar orok, Nafar guztiok, Nafar bakoitzak eskubide osoa izatea, adibidez administrazioarekiko harremanetan euskara normaltasun osoz erabiltzea. Beste gauza bada noski administrazioak nola erantzun behar dion euskaraz galdera bat edo eskaera bat planteatzen dion hiritar bati. Baina hori litzateke gure aposturik sendoena. Euskara normaltasun osoz erabili ahal izatea administrazioarekiko harremanetan.
Bueno, pues, aste honetan, guretzat oso garrantzitsua da murrizketei buelta ematea. Hau da, akordio programatikoan hori jasota dago, murrizketak, murrizketei buelta eman behartzaiela eta bukatu behar ditugula UPN eta PSNek inposatu zituzten murrizketa horiekin, eta guretzat hori lehentasunezko gaia da, eta pentsatzen dugu, ahalegin osoa egin behar dugula eta gobernuak egin behar duela murrizkete horiei buelta emateko. Martxoaren 8an hainbat erakundek greba feminista bat deitu egin dute. Atzo Nafarroko Parlamentuan, atzo astelena, Nafarroko Parlamentuan gauza minimo bat adostu genuen. Hots, 11etan 5 minutuko geldialdi bat egitea. Martxoaren 8an kontrolezko batzar orokor bat daukagu, horrek esan nahi du batez ere oposizioko taldeek gobernuari galderak egiten dizkiotela, gobernuari nolabaiteko kontrola egiteko, eta guk atzo alderdi sozialistarekin eta izquierda ezkerrarekin batera proposatu genuen pleno hori, batzar orokor hori, 9 pasatzea eta 8an deusez egitea Nafarroko Parlamentuan. Proposamen hori etzen onartu zen gauza bakarra da 5 minutuko geldialdia, eta ikusiko dugu noski egunean zehar, egun horretan zehar, zer egiten dugun Geroa Baikok. Baina argi eta garbi utzi nahi dut, noski, Geroa Bai bretxa, gizonezko eta emakumezkoen artean dagoen bretxa ikaragarri horren kontra gaudela, gure helburuetako bat berdintasuna lortzea dela, eta desberdintasun ilegitimo guztiak atzera botatzea, eta beraz parte hartuko dugu egun horretan, martxoaren 8an egiten diren ekitaldi guztietan, eta parlamentuan, zeren ez dezaguna ahaztu, parlamentariok ez daukagu greba egiteko eskubiderik, gure lana da, legeak, mozioak, ekintzak egitea, desberdintasun hori, momentu honetan dagoen gizon eta emakumeen arteko desberdintasun hori apurtzeko lana egitea, legeak ateratzea. Eta beraz, ikusiko dugu, martxoaren 8an, ados egonda huelga horren helburuekin zer egiten dugun, edo nola gauzatzen dugun gure elkartasuna huelgaren helburuekin. Biltegi arduraduna behar da bediainen interesatu bidali kurrikulunak ofertaz bat abildua navarra.es helbidera. Denda saltzailea behar da Iruñan, lanaldi osorako goizez eta arratsaldez, astelehenetik ostiralera eta larunbata goizetan interesatu bidali kurrikulunak info abildua tutiendaenergetika.es helbidera. Ekoizpen lantegi batek mantenimendu ofiziala behar du Iruñan. Txandakaritzeko lanean beharrezkoa da gutxienez 5 urteko esperientzia. Kurrikuluna bidali selekzion pamplona abildua eulen.com helbidera. Erreferentzia eginez, ofizial mantenimiento. Elektrizitate mekanika makinarien mantenimendurako langilea behar da Eskirozen lanaldi osorako. Goizeko 8 ordu batetara eta arratsaldez 3 6 Kurrikuluna bidali ofertas bi abildua navarra.es helbidera. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako musika irakaslea behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali info abildua jesuitinaspamplona.org helbidera. Autoei zirrikak aldatzeko langilea behar da Iruñan, astean 24 ordu asteartetik igandera. Kurrikuluna bidali jokeloberena abildua gmail.com helbidera. Mantenimendu lanerako langilea behar da Iruñan, lanaldi osorako goizez eta arratsaldez txandaka. Kurrikulunak bidali Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Bistako apainketarako igelzeroa behar da Iruñan, kurrikuluna bidali infoadmon.mrs abildua gmail.com helbidera. Metalurgiako ingeneri teknikoa behar da Iruñan, material erosketa arduratzeko praktiketako kontratuarekin lan ordutegia goizeko 8 ordu batetara. Soldata hilabetean 700 euro, kurrikuluna bidali fundación.gestionempleo abildua unabarra.es helbidera. Ostatu jatetxe zerbitzaria behar da Zuastin, 20 ordu astean uztaila bitartea astelehenetik igandera, astean 2 egun libre.
eskaintzaren inguruko informazioa webikoitza.autogrilempleo.es helbidean. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donez